Iruñeko udalak programa bat antolatu du sexu aniztasunaren nazioarteko egunaren karietara, hitzaldiak, musika, bertsolariak eta zinema emanaldi bat. Udalaren programa ekainaren 19 hasiko da eta barne hartzen du ekitaldi instituzional bat. Hilaren 28an, 12 izango dena udaletxe plazan. Ollo Kontseilariak Nafarroko emakumeen aurkako indarkeriaren aurrean koordinatzeko erakunde arteko 3. akordioaren urteko txostenaren datuak aurkeztu ditu. Horrez gain, emakumeenganako indarkeriaren aurkako jarduna koordinatzeko tokiko protokoloak lantzeko gida aurkeztu du. Banatu taldeak enplegu sorrera saritu eta langabezia eragiten duena astinduko ditu. Puntu berdea ezarriko dio geltoki egitasmoari eta puntu beltza berriz Nafarroko enpresarien elkarteari. Alsasuko gaztei jarri dizkieten zigorrak ez dira nahikoa fiskaltzarentzat eta helegitea aurkeztu du Auzitegi Nazionaleko apelazio aretoan. 2016ko urriaren 15ko liskarrak terrorismo delitutzat jo daitezen. Alsasuko auzian zigortutako gazten gurasoek larun batean ekainaren 16an Iruñan egingo duten manifestazioan parte hartzeko deia egin dute. Nafarroan 9 urtetik gora igo da bizi itxaropena azken 4 hamarkadatan. 70ko hamarkadan ohikoenak ziren heriotza arrazoi nagusien bidezko heriotzak gutxitu dira. Sanferminetako talde bortxaketarengatik kartzelaratutako gizonak behin-behinean kaleratzearen kontra dago Nafarroko gobernua. Astelenean aztertuko ditu Nafarroko auzitegiak defentsak aurkeztutako kaleratze eskariak. Nafarroko gobernuak idazki bat eramanen du preso segin dezaten. Udako hezkuntza ekintzetarako diru laguntza deialdia zabaldu du hezkuntzak desgaitasunen bat duten ikaslei zuzenduta. Hezkuntza departamentuak 30.000 euro bideratuko ditu laguntza hauetara eta gaurtik hasita uztailaren 3 bitartean eska daitezke. Ekainaren 15ko albisteak ezagutzeko unea. Goazen. Udalak, Iruñeko udalak programa bat antolatu du sexu aniztasunaren nazioarteko egunaren karietara. Hitzaldiak, musika, bertso saioak eta zinema emanaldi bat antolatu edo prestatu ditu. Ekainaren 19an hasiko da programa hau eta ekitaldi instituzional bat ere hartuko du bere baitan. Hilaren 28an eguerdiko 12etan udaletxe plazan, Iruñeko udaletxe plazan gauzatuko dena. Iruñeko udalak ekitaldi programa bat antolatu du ekainaren 28an ospatzen den sexu aniztasunaren nazioarteko egunaren karietara eta hilaren 19an hasiko dira jarduerak. Hitzaldiak, musika, berso saio bat, zinema emanaldi bat eta hilaren 28an udaletxe plazan eguerdiko 12etan egitekoa den ekitaldi instituzionala. Horra udalaren proposamenak eskainiko duena. Xehetasun guztiak, atzo prentsaurrekoan eman zituzten berdintasun eta LGTBiko zinegotzi ordezkaria Laura Berrok, berdintasuneko teknikaria Vanessa Egiluzek eta ekainak 28 plataformako kide Jorge Buldiainek. Jarduera guztien sarrera librea da. Lehenengo jarduera hitzaldi bat izango da eta gainerako hitzaldia bezala kaldereria aretoan izango da arratsaldeko 7. Kaldereria karrika 11. zenbakian. Demetrio Gomezek emango du hitzaldia ekainaren 19an astearterekin. 7. eta intersekzionalitatea eta LGTBI aktivismoa izango ditu hizpide. Urrengo egunean LGTBI berso saioa egingo da. Irati Majuelo, Saioa Alkaiza, Amaia Agirre, Maider Arregi eta Ainhoa Aranbururekin. 7:30 izango da erraldoien txokoan Deskalzos kalea 72. zenbakian. Programarekin jarraituta ekainaren 22an ostiralarekin Enfem dokumentala proiektatuko da Iturramako Zibiboxean. Arratsaldeko 7 eta ondoren solasaldia egingo da Alba Barbe zuzendariarekin. Ekainaren 23an larunbatarekin musika izango da nagusi. Txokolate Remix taldeak kontzertu emango du eta DJ saio bat egongo da San Jose plazan, 6:00 aurrera. Hilaren 28an astelenarekin Daniel Amedkoer erresistenzia musulmanak homonazionalismoari erronka izenburuko hitzaldia emango du eta asteazkenean hilak 27an Dauderren eskutik etorriko da 3. hitzaldia.
sexu genero dualismoen indarkeriak eta hoien erresistentziak. Ekainaren 28an bertan 2 deialdi programatu dira. Iruñako udalaren ekitaldi instituzionala udaletxe plazan izango da, eguerdiko 12an, eta ekainako 28 plataformaren manifestazioa 8 abiatuko da autobus geltoki zarretik. Programazioaren azken txampan, Arrotu zentroaren urteurrena ospatuko da ekainaren 29an ostiralarekin eta azkenik ekainaren 30an, 10:30 Iturramako Zibiboxean lantegi bat egingo da, nor bere burua ezagutzeko bidaia egiteko proposamen bat behatu ezagutu zaindu izenburupean. Izen ematea lgtbi@pamplona.es helbidean edo 948 22 63 26 telefonoan egin daiteke. Sexu aniztasunaren nazioarteko eguna, lehen LGTBI arrotasunaren nazioarteko eguna izenaz ezaguna, hots lesbiana, gay, bisexual, intersexual, queer eta beste sexualitate ez heteronormatibo batzuetako personen arrotasunarena ekainaren 28an ospatzen da, gogora ekartzeko Stonewallen izandako istiluak, Nueva Yorken 1969an. Orduan hasi baitzen homosexualen askapenerako mugimendua. Programa honen bidez udalak publikoki aldarrikatu nahi ditu. Afektibitate zein sexu aniztasuna eta genero identitatea, Iruñako persona guztien eskubidea bultzatzeko, sexu askatasuna, sexu identitatea eta desioaren orientazioari dagokionez. Halaber, jarduera hauek antolatzearekin batera, defendatzen da persona guztiek izan nahi duten hori izateko eta nahi duten moduan izateko askatasuna dutela. Identitatearen adierazpena eraikuntza dela ulertuta eta faktore ugariren arabera eta denboran zehar aldatu daitekela. Aniztasuna ikusarazteko modu bada, edonor nahi duen personekin eta nahi duen moduan harremanak izateko askatasuna defendatzekoa. Harreman eta familia egitura oro aitortzearen alde egitekoa eta plazer sexuala osasun iturri gisa aldarrikatzekoa, baita plazer sexuala gozatzeko eskubidea aldarrikatzekoa ere muga bakar gisa norbere desio hartuta eta plazer hori konpartitzen den personekiko errespetua. Iruñako udaleko lehendakaritza batzordeak hilaren 11an onartu zuen adierazpen instituzionala sexu aniztasunaren nazioarteko egunaren karietara. Testua udal talde politiko guztiek izenpetu dute eta udalaren konpromisoa jasotzen du erakunde eredugarria izateko eskubide berdintasunaren aldeko borrokan eta sexu orientazioak, sexu identitateak, genero identitateak eta genero adierazpenak eragindako bazterkeria ez alortzeko. Nafarroako emakumeen aurkako indarkeriaren aurrean koordinatzeko, Oio Kontseilariak erakundeen arteko 3. akordioaren urteko txostenaren datuak aurkeztu ditu. Horrez gain, tokiko protokoloak lantzeko gida aurkeztu da. Herritarrekiko eta erakundekiko harremanetako kontseilaria Naollo Ualdek eta Nafarroko Berdintasun Institutuko zuzendari kudeatzailea Mertxe Leranoz, Goñi Nafarroko emakumeen aurkako indarkeriaren aurrean koordinatzeko erakunde arteko 3. akordioaren urteko txostenean bildutako datuak aurkeztu dituzte. Akordioan Nafarroko gobernuak, Nafarroko udal eta kontzejoen federazioak, gobernuaren Nafarroko ordezkaritzak, botere judizialaren kontseilu nagusiak eta foru komunitateko fiskaltz nagusiak sinatu zuten. Horrez gain, emakumeenganako indarkeriaren aurkako jarduna koordinatzeko tokiko protokoloak lantzeko gida aurkeztu da. Datuak akordioaren batzorde iraunkorraren aurrean aurkeztu dira. Urteko txostenak 2017an onartutako konpromisoen betetze maila islatzen du. Lotutako eragilek emakumeenganako indarkeriaren arloan abian dituzten ekintzen egoerari buruzko funtsezko ezagutza eskaintzeaz gain. Horren bitartez, 2 helburu lortu nahi dira, batetik politika publiko eraginkorren diseinua definitzea, eta bertzetik profesionalen naiz gizon eta emakume ororen kontzientziazio eta sensibilizaziorako tresna bat eskaintzea. Emakumeenganako indarkeriaren aurka jarduteko foru legearen ekintza planak 2017ko aurreikusi zuen
3.713.800 euroko aurrekontuari dagokionez, 185 gastatu da, eta baliabide ekonomikorik gehienak arreta integralerako bideratu dira. Horrekin batera aipatu behar da esparru psikosozialen emakume gehiago artatzen ari direla. Arreta integraleko taldetan arreta 160 inguru igotzen iaz, eta horren azalpena, arreta espezializatu foru geografia osora edatu izana Iruña herria iparraldeko eremuan, naiz Tafallako eremuan talde berrien arreta abiatu baitzen. Nola nahi ere aurretiaz jardunean ziharduten taldeek ere emakume gehiago hartatu dituzte. Harrera baliabideetan 115 emakume eta 134 adingabe, 50 neska eta 84 mutil hartatu zituzten. 2017an 116 gehitu da hartaturiko emakumeen kopurua aurreko urteko datuen aldean. Segurtasun indar eta erakunde desberdinen aurrean aurkeztutako salaketei dagokionez kopuruak aurreko urteetakoen antzekoak dira, guztira 1.271 salaketa egon dira, hau da eguneko 3 salaketa baino gehiago Nafarroan. Azken 10 urteotan ia 12.000 salaketa aurkeztu dira. Salaketen ezaugarri dagokionez gehienetan indarkeri fisikoa eta psikologikoa salatzen da 53an. Jaioterriaren arabera 3tik 2 estatu Espainiarrean jaiotako emakumeak dira eta 3. atzerritarra. Harreman motari dagokionez, erasotzailek maitasunezko erlazioa dute edo izan dute biktimekin kasuen 82an. Eta salaketen 10%etan baizik ez dago bien arteko ezin loturarik. Honelako kasuetan salaketak sexu indarkeriagatik egin ohi dira. Era berean, Nafarroko genero indarkeriaren aurkako epaitegietan aurkeztutako salaketei buruzko datuetan, azken 2 urteotan goranzko joera garbia nagusitu da igoera, 122 izan da 2016tik 2017 eta 126 aurreko urte arteko epean. Datuekin bukatuz garrantzi handiko beste gai bat aipatu behar da, biztaratzea, kontzientziatzea eta sensibilizatzea funtsezko ardatza baita Nafarroko herritarrei eta erakundei zuzendutako prebentzio lantzeko, emakumeenganako indarkeriak dakarren giza eskubideen haustelarriaz jabe daitezen. Era berean tokiko protokoloak lantzeko gida aurkeztu da, emakumeenganako indarkeriaren aurkako jarduna koordinatzeko berariazko protokoloak landu, abiatu, jarraitu eta ebaluatzeko lanak errastea da gida honen xedea, eta protokoloak lantzeko orientazioak, jarraibideak eta mekanismoak zehazten dituen hainbat atalez osatua dago. Gida honen bitartez aholkularitza eta laguntza eskaini nahi zaien Nafarroko toki erakundei, emakumeenganako indarkeria kasuen aurrean jarduteko eta koordinatzeko berariazko protokoloak landu, abiatu, jarraitu eta ebaluatzeko. Erabakiak aldez aurreko informazio emanik har daitezen. Gidak 3 protokolo eredu ditu. Emakumeenganako indarkeriaren aurkako jarduna koordinatzeko protokoloa, jai esparruetako eraso sexisten aurkako tokiko protokoloa, eta emakumeenganako indarkeriari lotutako hilketen edota egoera larrien aurrean jarduteko prozedura. Banatu taldeak enplegu sorrera saritu eta langabezia eragiten dutenek astinduko ditu. Puntu berdea ezarriko dio geltoki egitasmoari eta puntu beltza berriz Nafarroako enpresarien elkarteari. Gehiegizko aparteko lanorduak egiten dituzten Nafarrek, hala uste du banatu taldeak. Horregatik puntu beltza ezarriko dioten Nafarroko enpresarien elkarteko egoitzari. Izan ere aurten astero, 6.415.700 aparteko lanordu egin dituzte lantokietan estatu osoan eta horietako askoren ordainetan 144, ez dute deus ere jaso. Lanordu horiek guztiak lanpostuak lirateke eta ahalbidetuko luke langabezia behera egitea uste du banatu taldeak. Nafarroaren kasuan, badkakotx 2 aparteko ordu egin dituzte hilero langileek, Espainiako erkidegoekin alderatuta tasarik handiena da hori. 1.800 lan kontratu egin ahalko lirateke aparteko ordu horiek ez balira eginen. Puntu berdea ere jarriko du aurten banatu taldeak, kasu honetan geltoki proiektuaren barruan arrea elkarteari emanen dio.
ikuspuntu agroekologikoa eta ekofeminista batetik ari dira lanean, gizarte jasangarriagoa, berdinagoa eta bidezkoagoa sortu nahian azaldu dute banatu taldekoek. Arratsaldean eginen du banatu taldeak 2014tik egiten duen ekimena. Alde batetik, arratsaldeko 6:30 Nafarroko enpresarien elkartearen parean elkartuko dira protesta egiteko eta puntu beltza saria banatzeko. Gero, 7:30 geltokira gerturatuko dira bertan puntu berdea arrea elkarteari emateko. Altsasuko gazteei jarri dizkieten zigorrak ez dira nahikoak fiskaltzarentzat eta helegitea aurkeztu du Auzitegi Nazionaleko apelazio aretoan 2016ko urriaren 15ko liskarrak terrorismo delitutzat jo daitezen. Altsasuko gazteei jarri dizkieten zigorrak ez dira nahikoak fiskaltzarentzat eta helegitea aurkeztu du Auzitegi Nazionaleko apelazio aretoan. 2016ko urriaren 15ko liskarrak terrorismo delitutzat jo daitezen. Epaiketan fiskalak 12 eta 62 urte bitarteko zigorrak eskatu zituen auzipetu bakoitzarentzat lesio eta mehatxu terroristak egin zituztelakoan. Epaimahaiak autoritatearen aurkako atentatuak, lesioak, desordena publikoak eta mehatxuak egitea leporatu zien, baina terrorismo kalifikazioa baztertuta. Epaiek argudiatu zuten epaiketan etzela frogatu gazteek helburu terroristaz jardun zutenik edo etarekin loturarik zutenik. Fiskalak ez du bat egiten epaiarekin, 8 auzipetuek aurrez prestatutako erasoa egin zutela, erraten du 2 guardia zibilen eta haien bikotekiden aurka eta helburu argia zutela, erakustea Alsasun pertsona zehaz batzuen pentsamendu bakar eta baztertzaileak agintzen duela. Helegitea aurkezteko idatzian fiskalak erantzi du pertsona zehatz hoiek baituta eta beldurtuta dutela haien modura pentsatzen ez duten biztanleen parte bat. Eta 2016ko urrian gertatutakoa abisu bat izan zela gaineranko biztanleentzat. Jose Peralsek era berean helegitea jarri du Iruñan iazko martxoan izandako istiluen harira auzipetutako 4 gazteen aurkako epaiaren kontra ere. Auzitegi Nazionalak 2 urteko zigorrak ezarri zituen, baina fiskalak eskatu du auzi hura ere terrorismo delitu gisa zigortzeko. 7 urteko zigorra eskatu du laurentzat. Altsasuko auzian zigortutako gazteen gurasoek larun batean ekainaren 16an Iruñean egingo duten manifestazioan parte hartzeko deia egin dute. Altsasuko gazteen epaia salatzeko eta larun baterako manifestazioan parte hartzeko prentsaurrekoa eman da eguerdian Iruñeko Katakraken. Bertan politika, sindikatu, gizakultur munduko eragilek parte hartu dute. Azken 4 hamarkadetan Nafarroan 9 urte igo da bizi itxaropena. Nafarroan jaiotzean bizi itxaropena 9 urtetik gora igo da azken 4 hamarkadatan. Hau da, 71,8 urtetik 81,1 urtera gizonezkoen kasuan eta 77,4 urtetik 86,8 urtera emakumeen kasuan. Horrela jasota geratu da Osasun Publikoaren azken buletinean jasotako datuetan. Datu horien arabera, 70ko hamarkadan heriotza goiztiarraren kasuarik ohikoenak zirenengatik jende gutxiago hiltzen da orain. Txosten honetan egindako aldaketaren arabera 1977-2016 denboraldian nabarmen jaitsi dira bularreko, prostatako eta urdaileko minbizia bidezko heriotzak edota trafiko istripu bidezkoak, zirkulazio sistemako gaixotasun eta digestio aparatuko gaixotasunen bidezkoak. Biriketako minbizia ageri da heriotza goiztiarraren arrazoi nagusi bezala Nafarroan. Egun bi sexuetan aldiz, 1977-1981 denboraldian arrazoi nagusiak bihotzeko gaitasun iskemikoak izan ziren gizonezkoen kasuan eta gaixotasun zerebrobaskularrak emakumezkoen kasuan. Aztertutako herrialde guztietan jaiotzean bizi itxaropena handiagoa da emakumeengan. Sexuen arteko aldeak handiak badira ere, 9,8 urteko aldea Letonian eta 2,6 urtekoa Islandian.
Nafarroan jasotako aldea azken urteetan murriztu eginda 2006an esate baterako, 5,7 urteraino eta Espainiakoaren oso antzekoa da. Adin guztietan gizonen heriotza tasa emakumena baino handiagoa izan zen. Azken 4 hamarkadatan 1977-an 2006 artean. Minbizia da heriotzaren arrazoirik nagusiena Nafarroan, Espainian eta Danimarka, Frantzia edo Japonia bezalako herrialdeetan bezala. Gainerako herrialde industrializatuetan gaixotasun kardiobaskularrak aurkitzen dira lehen postuan. Nafarroan gaixotasun kardiobaskularren bidezko heriotza tasa baxua da eta horrela, Japoniara eta Frantziara gerturatzen da herrialde hoietan gaixotasun horren bidezko heriotza tasa baxuena baituten. Minbiziaren bidezko heriotza tasa ordea Nafarroan 207 heriotza 100.000 biztanleko Espainiakoa baino altuagoa da. 182 100.000 biztanleko eta Suitza eta Japonia bezalako herrialdeetan 184 eta 182 100.000 biztanleko urrenez urren jasotakoa baino askoz ere handiagoa da. Arnas eritasunen eta kanpoko arrazoien bidezko heriotza tasa oso antzekoa da Nafarroan eta Espainian. Foru komunitatean kanpoko arrazoien, hau da trafiko istripuak norbere buruaz beste egitea da eta erorketa batez ere, bidez gertatutako heriotza tasa Erresuma Batuan, Italian edo Alemanian jasotakoaren antzekoa da. Biriketako minbiziaren bidezko heriotzak tabakoari egozten zaizkio gizonezkoen 86% kasuan eta emakumeengan proportzioa baxoagoa da. Adin gehiagoko emakumeengan tabakismoak prebalentzia txikiagoa izatearen ondorioz. Horrela, biriketako minbizia heriotza goiztiarraren lehen arrazoia izan da Nafarroko gizon eta emakumeengan 2012-2016 denboraldian. Beste minbizi mota batzuen bidezko heriotza tasari dagokionean nabarmendu behar da bularreko minbiziaren bidezko heriotzak asko jaitsi direla erdira 40%. Obulategiko eta zerbixeko minbiziaren bidezko heriotza tasak egonkortu diren bitartean. Gizonezkoen artean prostatako minbizia 1985 bitarte gehitzen joan zena nabarmen jaitsi da azken 20 urteetan. Bestalde, pasaden mendeko 70ko hamarkadaren amaiera aldera heriotza goiztiarraren arrazoi nagusia trafiko istripuak izan ziren eta azken 4 hamarkadatan zehar 80% jaitsi dira gizonen artean eta 84% emakumen artean. Nafarroan joera hoiek aztertzeko egindako azterketaren arabera, puntukakako gidabaimena jarri zenetik trafiko istripu bidezko heriotza tasa 51% jaitsi da. Nafarroan azken 4 hamarkadatan jaitsiera nabarmena izan duten beste heriotza arrazoiak honako hauek dira. Urdail ultzera bidezko heriotza 80% inguru jaitsi dira, zirrosia 70% jaitsi da, diabetesa eta tuberkulosia naiz IESA bidezko heriotzak 1985 aintzinera eraginkortasun handiko tratamentu antirretrobiralak sartu ondoren. Sanferminetako talde bortxaketarengatik kartzelaratutako gizonak behin-behineko kalera ateratzearen kontra dago Nafarroako gobernua. Astelehenean, datorren astean, Nafarroako auzitegiak defentsak aurkeztutako kaleratze eskariak aztertuko ditu. Nafarroako gobernuak idazki bat eramanen du, preso segi dezaten. Behin-behineko askatasuna nahi dute 2016ko talde bortxaketarengatik gartzelaratutako 5 gizonek eta beren eskaria aztertuko du Nafarroko auzitegiko bigarren sailak astelehenean hilabetearen 18an goizeko 10etan. Epaiketan parte hartzen dute alde guztiak egonen dira bertan eta akusazio partikular gisa aritzen den Nafarroko gobernuak jada adierazi du kontra azalduko dela. Idazkia aurkeztuko duela espetxean jarrai dezaten. Delituan intimidazio eta indarkeria daudela oroitarazi du Naollo herritarren eta instituzioen harremanetarako kontseilariak, bai eta gobernuak sententzia errekurritu duela.
Ez dugunez sententziaren kalifikazioarekin bat egiten epailen lanarekiko errespetu oso zelegitea aurkeztu dugu eta baitere, 5 auzipetuei behin-behineko askatasuna eman ez diezaieten galde egiten duen eskaria egingo dugula adierazi du Ana Ollok, kontseilariak. Udako formakuntza ekintzetarako diru laguntza deialdia ireki du hezkuntzak. Desgaitasunen bat duten ikaslei zuzenduta daude eta 30.000 euro bideratuko dira. Eskaerak gaurtik hasita uztailaren 3 arte aurkeztu daitezke. Hezkuntza departamentuak udako ekintzetarako laguntza deialdia zabaldu du desgaitasunen bat duten ikasleen gurasoei zuzenduta. Era horretan departamentuak aukera berdintasunaren printzipioa bermatzen laguntzen du, ahal den modurik eraginkorrenean. Deialdiaren asmoa da eskatzaileei era honetako ekintzetan izen emateak dakarkien gastua zertxobait arintzea eta administrazio publiko, naiz erakunde pribatuek antolatutako udako ekintzetan parte har dezaten erraistea. Diruz lagunduko dira ekainaren 28 irailaren 7 bitartean antolatzen diren udako ekintzak. Hala, desgaitasunen bat duten ikasleek 3 eta 21 urte bitartekoek aukera izango dute laguntzak eskatzeko. Deialdira aurkezteko epea beraz zabali dago eta uztailaren 3 bitartean egin ahalko dira eskariak. Gazte mugimenduak kanpaldia antolatu du Altsasuko gazteei elkartasuna adierazteko. Atzo hasiera eman zioten bertso saio batekin gainera. Gaur eguzkitsu egongo da arratsaldean bero lainoak garatuko dira. Egunaren bukaeran lainoak ugaritu egin daitezke. Arratsaldean ipar haizea ibiliko da, temperatura maximoak gutxi edo nahiko igoko dira. Larunbatean Iruñaldean hodeiak ostartei gailenduko zaizkie. Ipar haizea ibiliko da, arratsaldean indartsu. Temperatura minima gutxi edo nahiko igoko dira. Maximoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Igandean Nafarroko ipar partean nahiko lainotu egongo da, baina ateria utziko dio. Hegoaldean aldiz giro eguzkitsua nagusituko da egunaren hasieratik. Soilik bero laino batzuk agertuko dira arratsaldean mendi inguruetan. Iparraldeko haizea ahul ibiliko da arratsaldean biziago. Temperaturan ez dugu aldaketa handirik sumatuko, maximoak 20 gradu inguruan mugituko dira ipar isurialdean eta 25 gradu inguruan hegoaldean.